Minbizia diagnostikatu ziatenian konturatu nintzen, diagnosiakin batea etiketa bat jaso nula, gaixo etiketa. Etiketa hori irakur nezaken kaletik jendian begitan, bildurra, errukila, epaia, espaita erresa pertsona bat burusoil ikustia, edo titi bakar, edo besotik kateter bat zintzilik dakala. Etzian erabaki erresak egun haietan hartu behar izan ditunak. Zergatik erabili deserosoa zitzaiten peluka bat, azkure eragite ziten peluka bat. Noren begirada asetzeko? Nork eskatzen zian neri esfortzu hori egitea? Inork eta agian mundu guztiak. Hortaz hitzaitea gatoz gaur. Gaixo etiketa horrek ezartzen dizkigun zamai buruz. Min, bizi. Inurriren podcasta, Olatz Merkader eta Inurritegiarekin. Bizi, min bizi. Ta hil arte, bizi. Zelulak dituzu, ugaltzen ari zaizkitu. Podcast hau zuretzako izan daiteke. Zatoz Inurritegira. Bidaia honek negarra, algarak, hotzikarak eta garuneko esgintzeak eragin ditzake. Dogmatiko, moralista, zurruna bazara edota irreberentzia ez badezu gogoko, ez gara podcasta entzuteak eragingo dizkizun albo efektuen erantzule egiten. Aurreko ataletan, minbiziaz hitz egin genizuen, diagnosia jaso gendun egun X hortaz, baita tratamentuek eragin dizkiguten efektuei buruzko atala ere hor izan dugu, eta gaur beste albo efektu xelebre batzui buruz hitz egin nahi dugu. Minbiziaren ekosistema osatzen duten beste albo efektu batzuk eta gaixorik egoteak dakartzan efektuai buruz. Eta hortaz hitz egiteko gaur nerekin mai bueltan Aintzane, Kaixo, Garbine eta Olaia. Xartzalean. Aurkeztuko dezute pixkat labur-labur zuen burua? Ni Aintzane Artola naiz, Tolosarra, eta duela 6 iaia 7 urte minbizia diagnostikatu ziaten. Eta, gaixo etiketa hori daukatu gainik nere gainean. Hori da, etiketa partekatze deu, gero kontatuko deu labur nola ezagutu ginen Aintzanetan. Eta zuek, Garbine Olaia? Ni Garbine naiz, Lezoarra. Jarduera fisiko eta kirolen zientzietan graduatua naiz, Gasteizen. Eta gero izatez oso kuriosa naiz, eta orduan ikerketa mundua sartu nintzen, orain Deustoko Unibertsitatean lanen, eta orain arte adineko pertsonekin eta jarduera fisikoko programa ezberdinekin probatu izan dugu ikerketan, eta dinamika honetan. Ni Olaia Ondarra naiz, Zarauztarra, eta badia oin dela urte desente fisioterapeuta izan izala, eta oin arte beste fisioko arlo batzutan egon naiz lanian, baino azkenean bizitan zirkustantziak medio, eta inguruan itun gaixo etiketa hau zituen bezalako pazientiaik bizikalidadia hobetzeko intentzioakin, lehen urtean sartu nintzen espezializazio baten, onkologian, hori fin batekin, gaixo etiketa dakazuen hauei, bizikalitate hobia emateko intentzioakin, eta Garbineekin batea, Deusto Unibertsitatean irakasle bezala gabiltza. Gustatuko litzaidake labur-labur gure ikusle entzule guztiai kontatzia nola ezagutu ginean Aintzane eta Bilok. Ni gaixo etiketakin batea, emakume titi bakar bezala debutatu nun, eta ez neukan gertuko erreferenteik. Eta nire lengusinak esan ziten, bada Tolosan neska bat, titi bakarra, eta ikusi nun Aintzane, telebistan, bi bazueken, urra hunditan, sare sozialetan, bere titi bakartasuna aldarrikatzen, eta nahi ikaragarrizko txutea eman ziten, eta erreferente oso garbi bat. Ni gauza asko gainditu behar izan ditut, baino titi bakarri izatia, nahiko natural barneratu nun Aintzanen testigantzai esker. Eta COVID-a dela eta txertatzea junitzanen onkologikoa, han nun saladesperan ikusteten Aintzane. Eta ni neon lotxa inda, Cristiano Ronaldo ikusi izan baldimanu bezala, ama, esango jo, eta junitzan bere gana, eta nion, tik kaixo Aintzane, bitu ni olatz naiz, eta titio bakarra naizu bezala, eta auta beste. Baiten izan nizun, bida beste bat, ze ondo.
Bai, gaina ustet, han bertan izketan hasi ginala, ez da? Bai, bueno, ja handikan jazgea isildu. Bai, Aurkitzen zure amai deitu zen dute. eiola esateko ume jasotzeko eta etzinala Pixka iritsiko. denbora gehiago eoteko umekin, ze gauza batzutaz itzen behar genula. Atea geinan handikan banku baten eseri ginen, Hoi da, berriketan bata bestena, bai. eta esan genuen, bueno, latz, zerbaitin behar deu, Gauzak zerbaitin behar deu, eta bidan nun gauden. Ba, bida nun gauden. Bueno, Aintzane, kontatu guzu pixkat, nola izan zen zure titibakartasunan aldeko autua, eta nolakoa izan zen zure bidea, ze aintzindari izan zea, zure izenak eharkia adierazteun bezalaxe. Bueno, gauza da nik erabaki nunen ja titibakar izan nahi nula, ez neukan referentziak beste norbaitek ez pausoi emantzuna. Bueno, garai hortan gaina ez zeuden ez sujetadorek, ez ezer, pertsona titibakarrentzat, eta junitzan bagaldetzen bai nire onkologari, bai beste asoziazio batzutan, bueno, kontaktuan jarriko ziaten norbaitekin, titibakar bezala bizizana, ez? Titibatekin bakarrik ateatzezana kalea, eta ez ziaten erantzunik ematen, ez zuten beste inor bilatzen, da orduan erabakia hartu nu, bueno, alik eta medio guztitan, sare sozialetan idazten hasi behar nula, norbait nire situazio berdinen aurkitzen bazan, behintzat jakin zezan etzeola bakarrik. Nire bai hor neola. Behintzat bi baginala. Hoxe, batzu, eta bestiani, eta guratzetik, Beste gero pila bat. egutegi zoragarri bat ere Hoi da. plazaratu gendun. Eta nola bizi izan duzen duzu gaixo etiketa hori? Bueno, batzutan gaizki, zegia da penakin edo behidatze izutela, edo eta beste batzutan, bueno, errealidadea da. Orduan, ezin dezu oiukatu. Diagnostikatu ziatenean bi ume txiki nitun, eta orduan etxen saiatu ginen pixka normaltasun baten eramaten ohi dena, ez? Amatxo gaixo dao, hilar horiko zaio, zingo jolastu, igual hoien egon barku denbora gehiago, komun bat eukiko amatxok behantzako bakarrik, medikuta jungoa botika oso fuerte bat hartzea, eta pixkat realidade hori bizitu nunik. Ez, azkenen bai, gaixo etiketa hori bai pixkat albo bate utzi nahi nun, ze saiatu nintzen behaiei eguneroko bizitzan normal jarraitzen. Ze, karo, azkenen pertsona gea, arima dakau, baina gorputza ere bagea. Olaia, Garbine, zuen ikuspegitik nolakoa da gaixo etiketa hau? Bueno, ni esan dizuten bezala beste patologia batzu tratatzen naiz, eta patologia grabiak zian, ez? Eta ikasten duzu denborakin, normalizatzen, ez? Azkenian pertsona daude patologia egin atzian, eta azkenian zure tratua bai izan behar du profesionala pertsona horrekiko, baina ez gehaztu behar pertsona bat daola. Behar batzu dazka, behar berezi batzuk, eta pixkat adaptatzea horta, baino nahi irutzait garrantzitsua dela, eta paziente asko eskertzen dutela, ez? Bakat profesional batekin, itzaitia pertsona batekin, ulertzen ditela pertsona bezala, eta ez beste paziente bat bezala, ez? Eta hori eskertze zuten, ez dakit, zuek nire bestalien zabeten momentutikan, ez? Nola sentitzen dezuen izaera hori, o tratu hori? Bueno, nik usteet, ez gea, bueno, Aintzaneni baino askoz gazteo da, baino bai kirolari baldimazea, edo zure gorputza muitzea ohituta baldimazaude, gabezi hori ere detektatzen dezula, agian esango izute kirola iteko, agian ez, baina ez dago inolako gida konkretuik, edo nik beintzator ikaragarrizko gabezia bizinun. Bai, nik bai azkenen operazioa eta gero adibidez esan ziaten besoa, ganglioak kendu zizkiaten besotikan, pixua zartzeko, ariketa konkretu batzuk bidaltzizkizute, baino beldurraz bezala, ez? Beso moitzeko askotan. Eta gero egia da, itzein nula, nire fisioakin eta bat eta beste, eta konturatzea behartezuna dela movimentu hori, ez? Jarraitu
igual ez bizitza normala, ze igual aspektu guztitan bizitza berdina igualetzea bueltatzen, baino movimentu hoi ez. Bai, azkenen nik ustez bai aintzen nahi bai nahi gorputzak muitzia eskatze zigula. Ordun, galdera da, ja ikuspegi profesional batetik. Mastektomia bat izan da, nere kasuanik kateter bat neukan besuan txertatuta kimioterapiak eta jasotzeko, posible da ariketa fisikoa egitea edo fisioterapian bitartez onurak lortu daitezke? Posible da, ez, egin behar da. Hasiko ginean, oindala 10 urteko meikoan indikaziotikan kanpoa hasi bergea pixkat aktualizatzen eta ikusita dago, prozesu onkologiko bat eramaten duen pazientia zaitu behar da eta fisioterapia eta egiten dana ariketak adaptatu beharra dago, ez da fisioterapia konbentzional bat egin behar, baina martxan jarri behar da. Gaigabezia batzu balin badaude, postura edo funtzionalki ezin badezu sorbalda ondo igo, besua ondo igo, landu egin behar da hori dana ondo egin alizateko. Eta bai garrantzitsua da, beste pertsona guztia jasotzen dituen tratamentuak ere adaptatuta jaso ditzakezuela eta egin behar dezuela. Bai, azken aldian pila bat entzun dut entrenador onkologiko hitza adibidez, eta gila da, igual, ongo litzatekela ere, ez dela entrenamiento onkologiko espezifiko bat, ez da entrenamendua adaptatua, ez? Olaiak esan duena, egokitzea pertsona bakoitzari, ez da izango berdina zuretzat olatz, edo zuretzat aintzane, eukiko ezuten tratamendua eta justo adibidez, ganglioekin etortzeian arazoak, eta horri buruz azkeneko urtean atea da justo, konsenso bat, espezialista ezberdinak bildu dira, eta ikusi dute justo, erabakitako gauza bat dela, mugimenduari beldur hori kendu behar degula, ze horrek eragin okerragoa dauka, ez mugitzea baino, ez? Bai, ze gaixo neolan indibitzat mastektomia egin eta orbanak hor zabalik nitula jartzezea Tutankamon bezala, kieto. Eta gero konturatzezea moitzeak aldrebez, bentajasko iteizula. Bai. Nik, operatu eta, urte eta erdia, tratamentua eta dena hasi nunetikan, urte eta erdia mediku inspekzioa pasan nun eta lanea bidaliziaten, eta ez nun besoa hola sorbalda baino gehiago altxatzen, eta lanea bidaliziaten, ez? Eta esan ziaten, lana ondo etorriko zaizu, eta nizaten, nola ingoet nala, lana, analista naiz, laborategi baten itez lana, eta azkenen beso mugimendu hoi behar dut, eta egia da, nire fisioakin landuta lortu nula besoakin belarria ikutzea, ez? Eta egun hori iritsi zanean, ni baino gehiago postu zen nire fisioa negarrez hasi zaitela, ez? Esan ez bezala, bida, ze lortu daiteken ez, landuz movimentu hori. Bai, konstantzi bat mantentzen eta egin beharreko lanak egiten, komentatuzuna orbanan inguruan eta azkenean handiak eta sakonak izaten dira, orduan tratamentu espezifiko batzuk eten dira, zikatriz orban, beste zauri bategatik handakasun orbanan tratamentu desberdin bat espezifikoa jaso berdue prozesu onkologikoak daramakiten pertsonak, ez dakigu sekula orban horren azpian zer dakagun, ez? Orduan, fisioaldetikan bai izan bergia oso konservadoriak eta atentu zibili, beti euki berdeu, red flag hauek, deitzianak, baina ez horregatikan ez gelituko ezer egin gabe, porque azkenean pazienteak galdu ingo du egunetik egunea, ez dan moitzen beso bat, egunetik egunea gero eta movimentu gutxiago eukiko eta ezin deuna da zea horta kondenatu, ez? Pazientia, zuk ezin dezu, amendik aurrea, 80 gradutikan pasa besua, zerratik ez? Bizkat adaptatu zure lan hori eta beste pertsona guztia bezala alde unaino saiatuko gea irabazten eta normalizatzen, ez? Bai, horretarako nik uste dut ere gure formakuntza oinarrizkoa dela, ez? Bai, guk segurtasuna eukitzeko egiten degunan, eta pazientari edo gurekin lan egiten duten nahi transmititzeko. Eta besteak ere horrela asalbu sentitzeko, ez? Ba, interesgarria izango litzateke, gure artean dauden pareta horiek desera ikitzia, ez dakit adibidez, zuen ikasketetan, ikusten dezute mastektomizatutako gorputzik edo rekonstruitutako gorputzik?
Oin argi eta garbire ezin dizut esan, osea, pentsatzen dut ezetz, baino gaur egunez, baina mendikan pixkatera bai sartuko deula, ez? Azkenean guk unibertsitatetikan ikasliakin simulazioan lan asko iten deu, eta etortzen dian bezala aktoriak simulatzea patologia kardiorrespiratorio badakaula, urrengo paziente bat balin bada prozesu onkologiko bat eramandun paziente bat, zergatikan ez dugu ekarriko mastektomizatuta emakume bat, eta jakin berko dute ikasliak, paziente hori tratatzen, paziente horrekin komunikatzen, eta egin behar ditun prozesuak egiten. Beste bat bezala, zergatik ez? Ez? Bai, bueno, haintzan ez dakitzuk, baina nik bai bizi izan nula nire mastektomia prozesu ondoren nolabaiteko rekonstrukziorako joera bat zeola edo sistemikoki eskaintzen zitzaidala rekonstrukzioan aukera, eta kasi batzuntzako ikaragarrizko pagotxa izango balitz bezala, ze haze titipare ederra jarri behar ziaten bularra galduta geho. Ez dakitzuk bizipen hori izan zen duen baita. Gaina emateu bidetikan ateratzen balin bazea, ez, berriz biden sartu nahi zaituela. Ze egia da nik, bueno, operaziotikan radioterapia nola jaso behar nun, urtebete honitzan ezin nula inolare rekonstruitu, orduan eukinun esatet urtebete hoi pentsatzeko, ez? Eta denbora hortan konturatu nintzen, ez nula behar eta ez nula nahi beste zirugia baten sartu. Ze, bueno, baina gutxi gora bera, sendatuta zauden sentsatzioi daukazunen berriz zirugia potente bat, bi edo hirutan sartzea, gehiagizkoa iruditzen zitzaiten, zerbait estetikoa zanan etzat, ze psikologikoki iruditzen zitzaiten, ez neukala beharrikan. Eta egia da, denbora guztin, esatetziatela nahi, bueno, denbora daukazu. Hau da, nere erantzuna okerra izango balitz bezala, ez? Oain ez dezu nahi, baino gaztea zea, eta igual hemendikan urte batzutan nahiko dezu. Hau da, denbora guztin, bai, azkenen infantilizatuta ere bai, ez? Nik nere erabakia ez da zuzena, ez? Orduan bideratu behar naute berriz, eta behin eta berriz galdetzen ziaten ea rekonstruitzeko intentzioa neukan. Bai, inurrin ez gaude filosofikoki ezeren kontra, ez rekonstrukzioan kontra, ez kanpo protesia erabiltza erabaki duten emakumeen erabaki horren kontra, ez da gutxik ere, baino bai aldarrikatzen deguna da, erabaki guztiak hartu beharko liratekela informazio osoa izan da, bai. Eta aukera guztik maila berean jarri, eta emakume aldunduz erabakiak hartzeko. Ikuspegi hortatik adibidez, mastektomizatutako gorputz batek ze efektu, ze ondorio, zer dauka? Nikoan itzengoetena da, alderdi psikologiko hori hortikan kanpo atatzen naiz, bale? Fizikoki, bai. Adibidez, nahi, pazienteak etortzen mazaskit rekonstrukzioa egin dutenak, ze handikapo, ze gertatu daiteke, ez? Interbentzio mota desberdin hauetan, esate zuen bezala, rekonstrukzioa iten momentuan, beste zirugia bat inbardezu, horrek esan nahi du, beste orban bat egongo dala, gorputzan zehar beste nun baiten. Badaude zirugi batzuk harrapatzen dutela, hartzen dutela dorsal antxo, dorsal zabalan muskulatura zati bat, bai? Iten dute atzetikan aurrea ekarri eta horre konstruitzen dute. Nerbio hori, muskulatura hori inerbatuta da, nerbio hori ez badute ondo mosten, beso altzatzea zuazemakoitzian, titi hori gora jotzen da, ez da bastante mintxua omen da, esaten dute pazienteak beste zirugia klase batzuk, tripan recto anterior dana, ez dakit euskaraz nontxe nola esango da, baina bueno, hori da, zuzenak, hartzen dute zati bat, eta gero hernia umbilikalak eta ukitzeko, arrisku gehiagotia dago. Eta gero, basikoki, implante bat balin bada, edo espansore bat erabiltzen bada, nik paziente hori direktamente ezin dut buruz bera etzan tratamentu hori egiteko. Bai? Handikap bada, adaptatu naiteke, bai, noski. Baina, bueno, hor dago baita ere, ez? Masaje onkologiko bat eman behar badiot, adaptatu beharko ditut nire teknika guztiak, aldun posizio hoieta. Eta gero, komentatu duna, beak azkenean radioterapia jaso bertzun, batzutan iten dituzte rekonstrukzio batzuk momentuan, ez? Titiak kendu eta momentuan rekonstruitu. Gero radioterapia eman berbada, azkenean arazo desente eman daiteke. Baina hori beti oso seguru jarrita, pertsona bakoitza individua dela, eta bakoitzan beharrak bai psikologiko eta emozionalak desberdina diala. Bai? Eta mugimendu edo kirol aktibitatean aldetik?
Bueno, Laiak esan duen bezala ez, azkenean zer eragin dauka inerbazio hori aldatzeak edo muskulatura giarraldetik limitantea da ez, zentzu batean, egia da moldatzen zarela, esan duen bezala buruz berako ariketak, pues, mugatu inbarko lirateke, baina aukeran moldatu ingo gea, mastektomia bat eta gero besoa ez muitzeak adibidez, niko ipila batetan entzun dut, eta, bueno, zuek bezalako pertsonak olakoak bota dituztez, eta mugak inoiz, baina... Eta oreka, Aintzane, orekai buruzko Bai. anekdota oso politia dakazu fisio batekin? Bai, nei, bai fisio batek eta bai ortopedista bat, Ortopedista. vale. Bega. Esan ziaten, ez balimanun, ez banitzen operatzen, ez banun nire titia rekonstruitzen, bizkarrezurra okertuko zitzaitela. Ez? Asimetria hori nola baite konpentsatu inbarra neukala. Eta gero eskerrak, konfiantzazko beste fisio batzukin eta hitz egiten, esan ziaten ez hori ez dela hola, ez? Bueno, zue konfirmatuko jazute, baina... Gu izatez asimetrikoak gea ja berez, ez gea guztiz Baina gu maiontan gaudenak edo... orokorrean, denak. mundu guztian. Egia da, adibidez biomekanikoki analizatzen badegu, pues, egon daiteke denboraren poderioz deskonpentsazio txikiren bat, agian nabariagoa, baina balantza batean jarri behar da guztia, ez? Garrantzitsuena igual da informazio guztia eukitzea. Zakitola jazuk. Bai, azkenean, oreka aldatu iten da eta gorputzan estruktura aldatu iten da. Baina horrek ez digu esan nahi implante hori jartzian soluzionatuko deunikan. Gero, titibakarra izan da eta oreka gorputza adaptatu itea gure gorputza adaptatzeko bizi da, ez? Eta moldatzen da zirkustantzi guztitara. Eta kasu honetan, ariketa batzuk eta espezifikoa nahi bazu badakazu egitea, oreka hori mantentzeko eta gorputzari laguntzeko adaptatzen. Azkenean protesi bat jartzezu momentuan, oreka nahi bazu ulertu, orekatu ite zaituztela, baina beste desoreka asko sortuko dira. Orduan, bajarri balantzan, ez? Nere galdera da, ortopedista horren buruan edo zure titi faltan dao oreka falta gehiago? Ikustete bai, azkenen olako... Nik ustete bai, olako erantzuna jasotzea benetazko beldur bat sentitzen deula, ez? Azkenen hartu dezun erabakia, ez? Erabaki balima dezu rekonstruitzea, kalte gehiago egingo dio nere gorputzari oraindikane, ez? Bai. Bueno, guazen gauza konkretuta hitz egitea, ze igual gaixon bat gu ikusten nahi da, eta zalantza haue berdina dituguk izan genitunak. Pik batekin, pika ez dakizu nontzako da, besoan jartzen zaigun kateter bat, bertatik kimioak eta jasotzeko zainak hainbeste zigortu gabe. Pikakin besoa euki behar deu Santa Teresan beso inkorruptoa bezala kieto, edo moitu dezakeu? Moitu dezakazue eta moitu berdezue, porque azkenean pikabeak ez bada besuak eta ondo moitzen, ez? Azkenean tapatu ere egin nahi izan dute, ez? Azkenean zirkulazio bat moitu berdezu. Noski da olako reservorio, pikak eta olako erabiltzen dianean, adaptatu inberdi ariketak. Osea, onkologiako fisio-onkologian inberdeuna da, beti adaptatzen nahi geha zuen egoerata. Ez teulagako gauzakitia dakazuelako hori. Saiatuko ginean, posturak eta besuan posizionamenduak eta aldatzia, ez gomendagarria da, ez estiratzia zona horiek, ez? Eta zaitu inberdeu ez desanklatzeko arteriaten atatzea zainetatikan. Baina dana bezala adaptatu. Hau da, igual, baratzan atxurrakin ez, opala saioa jotzeko ez, baino... Igual, etzea hasiko atxurrian Euskal Herriko txapelduna bezala jota fuego, dana bere nivelian, noski baietz, eta atxurrian daizkora nahi basure, bai. Toma. A tope. Mimoz tratatu, baina tratatu, ez? Osea, jarraitu horrekin. Bale, adibidez, kimioterapia jasotzen nahi ganen hain toksikoa danian guztia, indar ariketak inditzakegu adibidez? Bai,
oso gomendagarria da gainea, ze fatiga bertan eragina eukiezake, ez? Hainbesteko nekea eukitzen dezuten bezala, pues, jardura fisikoak, estrukturatua, indarrariketak, aerobikoa ere, efektu akutuak dazka momentuan, eta luzez tratatzen badegu, gaina ingurune toksiko hori metabolismoan ere laguntzen du, ez? Azkenean kimioterapia ateatzen da modu batean obesten, eta jarduera fisiko horrek indarrariketek laguntzen dute ere. Bai, ez dakit zuri gertatu zitzaizun, Aintzane, adibidez nik kimioekin oso nekatuta baldimanon, oso neke bitxila eta berezila da, ez da atxeden hartuta pasatzen den neke bat. Eta konturatzen itzan gorputza pixka bat muitu eskeo, eta adibidez, zaraustik getarira oinez txipitxapa juten itzan, eta 80 urteko amonadanak aurreatu iteziaten, ze kriston abailan juten itzan. Baina moitu. Baina bai egia da igual, orain Garbinek esan duna ez, dala pixkat berria. Bueno, netzat behintzat, ze nik esatetuela 6-7 urte diagnostikatuta egon itzanen, zan ez pixu hartu, ez gehiagi moitu, holaxe, egon zaite urna batian, bazpare, hau dena pasatzean arte, ez? Eske nik uste dut, lehen aipatu dolaiak pixkatez, hoi da obsoleto gehatzen nahi dan tratamendu edo indikazio bat. Egia da, nik irakurri dut desente, ez post-tratamentu edo fase hortako jardura fisikoaren inguruan, baina egia da preentrenamenduan inguruan, pretratamenduan eta tratamenduan bera, garaio hietan ere ikusi dela jardura fisikoa, ariketa fisikoak, eragin oso positibo daukala fatigan, bai giarren indarrean, eta horrek desenkadenante oso osasungarriak ekartzeitula. Zuan zeratik ez aprobetxatu ez, aldenean gutxienez. Gaina gaur egungo estudio guztiak horta dijoaz, ez? Ariketa fisikoa, bai indarra, oreka, kontrol motor esaten da hau, dana onura ematen dula, bai afrontatzeko gero tratamenduak ikuituzun gaigabeziak zeukitzeko edo gutxitzeko behintzat, ez? Orduan indarra handia ematen nahi da eta proiektu asko aidea sartzen prehabilitazioan, ez? Pazientia prestatzen, egiko ditun interbentzio eta egiko ditun tratamentuak errexo toleratzeko. Eta evidentzia handia daka horrek eta, gogo pixkatekin eta diru pixka gehiokin, ez? Hori dana bideratzia izango ditzake. Gaude Inurritegi power a tope, Gotzone Sagardui mesedez entzuiguzu evidentzi zientifikuan oinarritutako osasun publiko bat, fisioterapia eta jarduera fisikoa. Gaina jardura fisikoa, ni igual friki bat naizelako, baina da pastilla doaina. Hori kontatu behar nizuen, ze, karo, gaixo gaudenez, sare sozialetan sartzea, eta hor, onko influencer asko daudeta. Dago mutil bat olauza guaperrimola Tarzan bezala kriston melenakin, eta aurrekoan reel bat txintxilikatuzun esanez, badagola pastilla bat, minbizian tratamentuan albo efektuak 140 baten gutxitze dituna, eta berriz rezidiba bat izateko aukera 130 baten murrizten duna. Eta eskuragarri dakaula, minbizia daukagun gaixo guztiok. 2 puntu, ariketa fisikoa. Ordun, guri txulazo horrek hori esaten diguta, baina, a ber. Egia da. Hombre, horrekin ebai gauz bat esan nahi dut, eta ere bai, pazienteok daukaun kulpa kendu, hau da, esplikatu ingo naiz. Nahiko kulpa botatzen dio geure buruari, ez? Azkenen egia da minbizia diagnostikatzei zutenen ezakite oraindikan zerk eragiten duen, edo behintzat ez dizute esaten zerk eragin dizun. Orduan, hor, kulpa motxilatxo bat betetzen hastegea. Ez balin badezu kirola egiteko gogorik, ez balin momentu gortan, esan nahi dut, hau da, nik tratamentuan nahon bitartian, kirolaitea ona da hauta beste, baino egun baten gaizki baliman hau, 2 egunetan gaizki baliman hau, 3 egunetan gaizki baliman hau, eta ez balimat kirolaiten, ez dezagun gure kulpa motxila hoi bete.
Ze iruitze zait askotan, hoi da. Ze, bai, oso ondo dago esate izutenean, eske kirola inbar da, hau inbar da, beste egin behar da, egia da momentu batzutan oso gaizki zaudela. Eta ziurrenik hobeto sendituko zea, kirolaitea ateratzen balimazea, bat eta beste. Baino, ez dezagun, ez gaitezen gaizki sentitu, ez balima daukeu, indarrik oigiteko. Nik uste hor oso ados nao, berekin, ez? Aintzanekin, zuk uste zuk momentu hortan, zu zauden oso patxal eta indarri gabe zauden momentu hortan, eukiko bazinun profesional bat, zure eskura, adaptatzen bere ariketak zure gana, igual ez dezu indarra edo ariketa iteko abeta edo momentua aurkitzen, baina igual profesional horrek iten baizu zure masaje onkologiko batekin, zure estresa neke hori jatxi, hori Zoragarri, hoi da baino azkenenik esatetena onkologikoa bizena dauken guztia, hemendikan gora juteala, ez? Diru txin gora juteala, ez? Horregatik gotzone entzun. Bai, nik uste dana hortik hasten dala, ez? Azkenian, zerbitzu hau diagnostikatzei zuen momentutikan onberko zinun, zuk euki berko zinun, seguria sozialean, zure fisioterapeuta, zure ariketa preskribituko izun pertsona hori egokitzeko, zu nola zaben momentu hortan. Zu gaxi zaben momentu hortan, igual ez daude pesak altatzeko, baina igual ariketa xoabe batzuk, kontrol motor, pixkat, movimentua lantzeko, o bestei gabe masaje onkologikoa jasotzeko arnasketa batzuk iteko, oningo izu. Igual etxetikan eta jarri berde nik sentadilla egiten. Ez dakak goik eserreiteko. Igual ez da hori da berdezuna. Zu besta osatzu berrituzu. Eta balimakazu profesional bat zuratzetikan momentu hortan, adaptatuko zure goerara. Eta hori da falta zaiguna, ez? Azkenian, utxuna handi bat da hola, onkologiako paziente guzti hauek ez dakazuen zerbitzu bat, ez? Eta hor da horazua. Eta ez dakau zerbitzu hori, eta lehenik eta behin, dirua ikaragarrizko arrakala da. Baina eukita ere, ez da erreferentzizko inor. Momentun behintzat, nigoatzen naiz, hile ordeak erosteko pelukeri zerrenda batekin horritxo bat, eta protesiak erosteko protesi dendan zerrenda baita. Eta ni galdetu nion onkologari. Bueno, eta elikadura eta fisioterapia eta ariketa fisikoa? Ez dago. Egongo da jendia eta profesionalak eta fisioterapeutak eta espezializatuta da benako onkologian, baina oso gutxi da. Ontxe, espezializazio berri bat bezala esango nuke dala, ez? Betiko fisioterapeuta adaptatuko eta irakurriko onkologia eta zer da, eta saietuko alduen guztia ondo egiten, baina profesio bezala eta espezializazio bezala nik uste dala oantxe koete bat hasiko dana martxan, eta oindikan ez dutela ez da zu hori piztu, ez? Horretik ez daude referentzizko eta onkologikoak eta seguridad sozialak ez dakana solako referentzik, ez da, baina bueno, nik uste demoan poderioz eta olako aktibidadian poderioz geota behar hori, geota azaleratuago ongoa, eta pentsatu nahi dut, esperoet, albidetuko aldala, ez? Eta egite. Esperantza. Ze azkenian oso gogorra da, olako onurak lortu alizatia eta onura horiek ez eotia eskuragarri populazioan gehiengoantzako. Orduan, baita gonbidatu gaixuak, guk zuei bata erantzi nahi dizuegu, baina baita guk geure bata propilua jantzi berko genduke, geure gaixotasunean baita ere parte aktibo izateko, eta ikusi, ikertu, eta ez gehatu, Tutankamonen postura horrekin, ez da, momia bezala, geldik, eta kieto. Aintzanek esan duen, ez azteko, kulparena. Osea, aste batean ez bazea etortzen, edo ez badezu jarduera fisikoarik eta fisikoa egiten, ez da ezer gertatzen. Beste tratamendu asko bezalarik eta fisikoa, luzera eta bizitza estilo bat bihurtu beharko litzateken gauza bat da, ez? Orduan, uste dut ere profesional bezala guk ere jakin behar dugula ondo irakurtzen, ze momentutan dagoen pertsona hori, eta motibatzen, jarraitzeko, gaur ez bada, bihar ez bada, etzi, eta ere guk ere ikasi behar degula. Bai, kulpa danak. Askotan autokulpak izaten dira, askotan autokulpak izaten dira, ez? Baina, duela hilabete bat, edo, hau asko esatezun minbizia zun mutil bat, o gizon bat hiltzan, duela gutxi,
influentziarra zan, Bai. eta sare sozialetan eta ibiltze zan. Eta egia da, bere diskursoa agian momentu hortan harrapatu nindunez, eta bai esatezun, pixkat ere bazun nahi dunak lortzen duen diskurso, Hori. ez? Eta egia da, batzutan, igual ezin dezula. Eta autokulpa asko botatzen diogu gure gainean, eta ordun hori ere gainean motatzea nahiko latza iruditzen zaiten. Bai, hor, momentuan, aldezuna, ze gaixotasuna, esan deu, etiketa jartzeigue, baino ez da etiketa plano bat. Gure gaixotasuna polikromia bada. Orduan, egun batzu dauden, nun atzaldeko bostetan ezintzea oendikan oiti jaiki, Bai. eta beste batzuk, neiko kakotxarten Eta normal zaudela. adibidez, inurri arten komentario haueki deu da, ez naiz bi egunetan dutxatu eta ez daukat gogoa dutxatzeko. Taputo, Lasai, ez da ezer gertatzen. Ez da ezer pasatzen. Hoi da. Aizu, eta gauza konkretua bueltatuz pixkat, linfedema, neri adibidez gongoliorik ez diate kendu gongolio zentinelaz gain. Zuri Bai. uste eta intzane? Ni daukat eta pixka bat eskubiko eskua pixka bat puztuta daukat. Manga erabili beharko nukela esan diate, deserosoa itezait eta deserosoa itezaiten guztia bezala ez dut erabiltzen. Baina, bueno, ariketak iteitut eta egia esan nahiko ondo damakit. Hor, fisioterapia eta zuen ikuspegitik neskak, Klasikoki, oain arte onkologian adituak zian fisioterapeutak beti linfoterapeutak izan dira. Ez da, oain igual iriki da abaniko bat linfoterapeutak etzianak kapasa, batzuk ez nahodanak egiten, beste sintoma asko tratatzeko aukera, oain nik uste dela espezializatzen. Baina bai, drenaje linfatikoan inguruan, beharko zenuke pertsona bat iteko drenaje hori, eta gero kontentsioko sistemak eta erabili. Hori, deserosua da, eta igual eukiko bazenun, hastian biten drenaje bat iteko aukera, hobeto egongo zan. Baina, bueno, alde hortatik aparte, Garbine, zuri usten dizut, ariketan aldian zerritia da, honez? apunte txiki bat baita, aurrekoan ikusi nuen emakume bat sare sozialetan linfedema zeukana, eta gauero nola biltzezun besua, ez dakit zortzikapa bendatan, eta besua gelditze zitzaion, ez dakit nola esan. Temporada baten eukin nun, osakidetza bidez, bidali ziaten rehabilitazio batea, goi aste pare bat, edola, eta orduan egunero jartzei zute, lehenengo jartzei zute algodoiezkoa azala ez erretzeko, gero jartzei zute goma espuma bat, gutxi gora bera 3 bat zentimetroko lodiera daukana, eta gero benda bat. Eski emakumerroi bazoka bat bezala, gelditze zitzaion besua, Mazinger zeta, matez? Karo, baina gero pentsatu, ni lanea juten naizela, ezin dut horrekin ibili. Orduan, lehen esan deten bezala, besoa asko moitzeet eta zerbait erosoa nire egunean. Gero nire, autokulpa, berriz, manga gehiago erabili beharko nuke eta ez dut erabiltzen. Bai, tradizionalki ere, esan izan da, jardura fisikoa, ez muitzeko besoa, ez? Besoaren. Eta pixua ez hartzeko. Eta ez hartu pixua. Gaur egun, justo aurten atera dute maiatzean, espezialista, uste dut lehen esan dudala, espezialista desiente elkartu zian, eta, terapien artean badago masaje linfatikoa, kompresioa, ariketa fisikoa jasartu dute, eta bendaje, mangak. Ikusi dute, momentuan eragin handiena izan dezaketen bi gauzak direla bai ariketa fisikoa indar ariketak egin daitezkela, pixua hartu daiteke, eta nik esango nuke hartu behar dela, ze bestela disfuntzionala bihurtzen da besoa. Egia da maila ezberdinetako linfedema eukiezakezula eta gomendatzen da maila guztietan egitea, eta baita konpresioek badutela momentuan azkenean giharrek funtzionatzen dute bomba bezala, ez? Eta barruko likido guzti hori mugitzen dugu giharren bidez, orduan hori aprobetxatu behar da. Gaina gerozta linfedema likido gehiago euki, pixu gehiago hartzen du beso horrek, eta azkenean ere horrek lesioa eragin dezake sorbaldan, besoetan, eta horri aurre egiteko giharrak dazkagu kasu honetan, ez? Gerozta indartsuago euki, hobe. Dana bezala, azkenean grado desberdina dia, ez, eta, bai.
esaten deun bendaje multikapaz hau... Bazoka. Bai, baino azkenian linfedema hundila balin badakazu, erabili behar izatea, behintzat etxean zauden momentu ditan, ez kargatzen juteko, ez? Asko gomendatzen diare uretako ariketak, linfedemarekin, temperaturangatik, gutxiago ez igotzeko hainbeste temperatura. Hortan ere, kontraesanak, ez, depende ze tratamentu aktiboan zauden o ze momentutan, igual, uretako ariketak batzutan izan daiteke onak, baina bestatutan kaltegarriak bai, ez, azkenean jakin berdeu baita ere prozesuan ze momentutan gauden, edo zein momentutan ere, piztina baten dauden kloruak eta, jende gehiago dauden entornoietan, igual batzutan ez talako indikatuena. Hidroterapian abaniko guztia, ez? Azkenian jakin behar dauzen momentutan gauden eta ze tratamentu berko ginuke. Beste galdera bat, igual, metastasia daukat. Fisioterapia jaso dezaket edo kirola dezaket? Betikoan gabiltza, jarraitzen dugu adaptatzen, dakasuenan arabera adaptatzen. Metastasi bat balin badao ezur baten, igual depende ze motatako ariketak ezingo dituguin, arriskuan jartzen deulako artikulazio hori edo ezur hori, baina dana bezala adaptatuko ginean, eta bernun dago metastasia, beste zona batzuk landu, adaptatuko gineak, dana bezala. Beti gaude fisio-onkologian esan deten bezala, dana adaptatu behar da, eta pertsonan arabera. Baina noski jarraitu behar deula ariketa egiten eta bizitza aktibo bat mantentzen. Berdina alda ariketa fisikoa itia, okirola itia eta aktibo mantentzia? Hori garruinentzako lako deu. Pregunta de primero. Kirola eta ariketa fisikoa ez dira berdina, ariketa fisikoa eta jarduera fisikoa ez dira berdina. Uste dut gizartean erabiltzen direla aleatorioki, ez? Segun zein etortze zaizun, pues... jarduera fisikoa da, gastu energetiko bat suposatzen duen mugimendu, edozein mugimendu, ez? Eta ariketa fisikoa da, estruktura bat duen, helburu bat duen, jarduera fisikoa, ez? Eta gero daukaguia kirola, dala instituzionalizatua dagoen, eta txapelketa bat daukan, eta entrenamendu bat behar duen jarduera fisikoa. Orduan ez da berdina, eta aktibo mantentzea edo kirola egitea edo ariketa fisikoa egitea ez da berdina. Azkenean eguneroko ekintzetarako gastatzen dugun energia hori aktibo mantentze izendatu ezakegu. Ariketa fisiko estrukturatua egiteak dazkan onurak ez berdina dira, baina egia da kriston kirolari zutxoa izan zaitezkela eta kriston sedentarioa ere. Orduan ez da berdina. Nik barkatu alde hortatik nahi nun gauza bat gehitu. Tratamentuak egiteitugun momentuan, fisioterapeuko tratamentuak egiteitugunean, masaje onkologiko bat itia, dala etzan eta iten deun presidioa krema matia bezala da, ez? Horrek desgaste energetiko bat ematen digu. Orduan, baina masaje ematen nahi o jasotzen nahi? Ez, ematen duna seguru desgaste handioik. Jasotzen dunak ere gasto energetiko majua badaka, bai? Esatean Joana, kontuan hartu behar deu paziente horrek zenbateko energia dakan, ez? Tratamentuan eta kimioterapia batekin balin badao, zatekin una jarduera fisikoa egun guztien egiteitun aktibidade horiek kontuan hartu horretugu. Porque igual zateizu, iten dezu kirola, ez da bate hoikan, kirola iteko nik sofa nahi deteon. Ez que, karo, horrena juten nahi zumia jantzi, gero eramatitut ikastola, gero, karo, erosketak inberitu, gero etxia garbitu berdet, eta ez dakizu zenbat etxia handiak aten, dakat bi pixu, eskelerakillo jatxi, eta azken finian konturatzea, ez dezu kirola como tal ite, baina egun guztia pasatzen duzu aktibidadean ez, eta orduan fisioterapeutak bai euki berdeu oso garbi, behien gasto energetiko hori kontuan hartu berdeu gero tratamentuak inteko eta adaptatzeko bere energia horta. Bai? Vale, beste galdera bat, hormonoterapia, momentazo hori. Hormonoterapiak eragite izkigun ezurretako minak, osteoporosi arriskuak, horren inguruan zesate iguzue? Bai, ez, mialgiak eta oso habitualak izaten dira hormonoterapia da honean, eta
tratatu daitezkela, ez? Azkenia masaje onkologiko batekin min kantidade hori dana jatsi dezakegula, eta beti bezala, ez? Ariketa fisikoekin mantenituko ditugu gure muskuluak aldan ondoen minoiek ez eukitzeko, ez? Bai, eta gero ariketen aukeraketa iterakuan, garrantzitsua da jakitea osteoporosi maila badagon, ez da on, ze puntutan dagoen, ze tokitan bai, ze tokitan ez, aukeraketa iteko, hori da ere gure lana. Bueno, orduan, gure minbizian ekosistema honen inguruan, 6 ohartxo egin nahi genizkizueke. Bat, ilea da, baina ez da ilea bakarrik. Bakigu oso guapa gaudela, kaskamotx, burusoil, bakigu, baina guk ez dugu aukeratu. Bi, oso argalak egon gaitezke, oso lodiak, eta hori ere askotan ez da gure aukera. Bularra rekonstruitu nahi badezu, aurrea. Kanpo protesi bat erabili nahi badezu, erabili. Titibak arju nahi badezu por la vida, segi. Baina informatu zaite eta erabakila zuria eta zuria bakarrik izan dadila. Ez epaitu. Zutzako balio dunak ondoko antzako ez du balio, eta zuri atzo balio zizunak gaurre ez dizu balio. 5 segunduko araua. Beste baten gorputzan inguruan ez komentau ezer 5 segundutan konpontzik espado. Hau da, letxuga pusketa badakazu hortzian, hori esan leike. Hortik aurreakua, isilikan, inorri etza jo interesatzen. Kuriosidadia baldimakazu, 6, galdetu. Baina zerbait gurduri jartze bazaitu, beste epaitu baino lehen, aurrena pentsatu zazu galdetu jozu zure buruai. Zeatik sentitzezean hain deseroso. Danok dakau desera ikitzeko asko. Bueno, tertuliako kideai zerbait gehiago gure gaixo gorputzan inguruan? Uste deustotik aizeatela baita inurri lanetan, ez da? Bai, bueno, justo proiektu bat daukagu inurrirekin konpartitzeko, ez? Minbizian inguruko ikerketa hasi nahi dugu, eta hortan gabiltza, makinatzen pixka bat. Ta gilasan gogoz gaude, zuekin lan egiteko, eta batez ere informazioa jasotzeko zuengan, eta horren baitan guk ere gure aportazioa iteko. Bueno, intzane, zeo zein berko dugu, ez da? Hau zerbait inbar da. Noski. Bueno, nik azkenengo gauza bat erantzi nahiko nuke, beti burrukan gabiltzala gure gorputzakin, beti kulpakin kargatzen hau ondoin deulako, besti ez deulako ondoin, eta gure gorputza gutxi jo zigortu berko gendukela, eta gehiago maitatu, batez ere tratamentuan gaudenian, gure gorputzak ikea arrisko esfortzu egiteulako, egunero, Nola ez dugu maitatuko gure gorputza, bizirik mantentzeko. Orduan, hemen iste deu, gaurko gure Minbizi podcastan 3. kapitulua, minbizian ekosisteman ingurukua, eta neskak, danok ilgogea, eta zeingo deu hil arte, bizi! Eta amaitzeko, eskerrak eman, kapitulo posiblin dezuten guztioi, Aintzane, Olaia, Garbine, Miren, Xurdina, Julene, Teknikarik, Garate Estudioa, Gipuzkuko Foru Aldundia, Sagardui kartera zabaldu mesedez, Ze ikusi ezu galdera guztia, bai, Orduan, Olatz Merkader, inurrintzako.